Nafarroan aldaketa euriari du. Amejoramenduaren aroa bukatzear dago eta urte luzez ezagutu dugu Nafarroa ere bai. Eskuineko politikarena, jendarteari bizkarremanez eginikoa, inposaketarena, eskubide urraketena, ustelkeriarena, opusena. Aro berri bat ireki nahi dugu Nafarroan, premiazkoa da. Jendarteak hala eskatzen du eta horretarako tresna politiko berria gorpuztu nahi dugu. Aldaketa politiko eta soziala bultzatzeko gai izango dena. Politika egiteko beste era bat praktikara eramango duena. Tresna politikoa sortu eta edukiz jantzeko eztabaida prozesu bat abiatu dugu Nafarroatik. Eztabaida prozesu parte hartzaile bat hain zuzen. Prozesu honek Nafarroan aldaketa politikoa eta soziala gauzatzeko ezinbestekoak diren aldagaiak ez urmamitu nahi ditu. Herritarren parte hartze zuzena bultzatu, Nafarroako biztanleriaren erabaki soberanoak errespeta daitezen eta proposamen zehatz eta eraldatzaileen hitzartzea, egun bizi dugun eszepzio egoera gainditzen hasteko plano ekonomiko, sozial eta instituzionalean. Nafarroaren emergentzia egoerak gehiengo berrien osaketa ezinbesteko egiten duelako. Gehiengo berri hauek ordea ez dira lortzen soilik alderdien arteko negoziaketetatik, herritarren arteko hartu eman eta garapenetatik baizik. Euskal Herria Bilduren autua, Nafarroak behar duen eredu alternatibo honen osaketan indar egitea da. Gure ekarpena aldaketak behar dituen oinarri ideologikoak eta hauen ondorioz bultzatu behar dire proposamen zehatzak Nafarroako milaka herritarrekin partekatu, eztabaidatu eta hitzartzea izango da. Guztion artean, guztion mesedetan. Prozesua bi zatitan banatu dugu. Lehenengo atal honetan, Nafarroako errealitate politikoa, soziala, ekonomikoa eta instituzionala jarri ditugu aztergai. Diagnostikoaren fasea alegia. Emergentzia egoeran gaudela diogunean, arlo-zarlo, eremu-zeremu, datuetan oinarritu nahi dugu gure irakurketa. Egungo Nafarroaren argazki erreala azalaraziko dugu. Egungo arduradunen politika ereduaren porrota agerian usteaz gain, bultzatzen duten errealitate faltsuaren irudia gaindituz. Ezinbestekoa zaigu errealitate koordinau aldaraziko duten neurri zehatzak ebaztea. Otsailetik aurrera bigarren fasari ekingo diogu, proposamenak ebazteko aroa hain zuzen ere. Nafarroak ezinbesteko duen aldaketa politiko, soziala eta ekonomikoa gauzatzeko funtsezkoak diren neurriak aztertu, trebatu eta ebatziko ditugu iniziatiba honetara gehitzen joaten diren orbanako zein eragile guztiekin. Gure autua hori izanik, behar dire mekanismoa jarriko ditugu martxan ekarpena egin duen pertsona ororekin harreman zuzenak irekitzari begira. Emergentzia gora honetatik, akordio transversal eta usarta gauzatuz aterako garelako. Ezin baita egoera hontara ekarri gaituzten pertsona berdinen esku gure etorkizuna utzi. Proiektu honek irismen estrategikoa du. Hortaz, behar adina denbora hartuko dugu prozesua ongi egiteko. Gure helburua beraz, hauteskundetatik harago dago, gehiengo berrien osaketari erreparatzen dio. Ez dugu azten ordea, albezain pronto, eduki berritzaileen gainean gobernu berri bat osatzeko jendartean dagoen eskari soziala. Euskal Herria Bilduren ardura eta konpromisoa hori gauza dadin eman beharreko urratsak ematea izango da. Prozesuaren denborak tasatuak badira ere, parte hartze eta harreman iraunkor berri baten kultura sortu, bultzatu eta elikatu nahi du. Lau sail handitan banatuko da eztabaida. Pertsona lehenetsiko duen jendartea. Ekonomia eta ogasuna, osasuna, politika sozialak, enplegua eta gizarte segurantza, etxebizitza. Amalurrarekin bat egingo duen jendartea. Ingurugiroa, elikadura burujabetza. Komertzioa eta kontsumoa, industria, lurralde antolaketa, turismoa. Bere kultura sustatuko duen jendartea.
hezkuntza, ikerketa eta garapena, euskara, kultura, kirola. Askatasuna ardatz izango duen jendartea. Parte hartzea, aniztasuna eta migrazioak, berdintasuna, gazteria, hirugarren adina, eskubide zibil eta politikoak, Nafarroako antolaketa politiko-administratiboa instituzio publikoen kudeaketa, kanpo harremanak. Zure ekarpena garrantzitsua da, tantaz-tanta lortuko dugu Nafarroaren etorkizunerako aldaketa euria.